Ekitaldi hau, Luisek aipatu daben moduan seminarixuan egiteak badu bere izana eta esanaia. Ilustrazioaren garaiko jakituriatik, gaur eguneko kultur plazaraino, leku honek asko eman dio Bergarari eta Euskal Herriari. Eta espazio honek, era berean, Balenek herri honi eskaintzen dizkion bi elementu garrantzitsu barnebiltzen ditu. Gure historiaren ezagutza eta kulturarekiko maitasuna. Balenetaz gauza asko esan ezake segurazki zuotako askok bezala, baina batez ere bere adorea eta nekaezintasuna azpimarratuko nuke. Ez naiz luzatuko Luisek esan bezala, denbora izango dugu hurrengo minutuetan, beste batzuen ahotik, Miguel Angelen ahotik hain zuzen, Balenen garrantzia sakonago ezagutzeko. Baina zorionak Balen, gaurko aitortzagatik eta eskerrik asko egiten dozun lanagatik. Bukatzeko, bai nabarmenduko nukeela historian zehar, eta baita gaur egunean ere, Euskal Herriaren adiskiden elkarteak eta Bergarak daukaten lotura. Eta plazer bada gaur hemen horren beste jatkituria biltzia. Jarrai dezagun, bakoitzak bere arlotik, Euskal Herrian ezagutza edatzen. Mila esker. Balen Muñoz laguna aurkezteko maitasunaz berba egin behar dugu. Antzerki eta musika amateurra, horixe zarazu? Amateurra. Frantsesetik datorren hitz horrek maite duena esan nahi du. Antzerkia eta musika maite ditu Balenek. Eta Euskal Herrian, ia inork ez bezala, biak ezkontzea lortu du. Euskarazko antzerki musikala landuz eta sustatuz. Norbere garapen eta gozapenaren gainetik, taldearen eraikuntza azpimarratu beharko genuke Balenen jarduera artistikoan. Taldearen eraikuntzaz ari garenean, 100 lagunen parte hartzeaz ari garenean, herrigintzaz ari gara. Herriarekin, herriarentzat. Herriarekiko atxikimendua, konpromisoa, Bergara herriaren maitalea da Balen. Amateurra. Eta kontuz, amateurra ez da ezinbestez oholtza gainean aritzen dena soilik. Ikusleak edo entzuleak ere amateurra gara. Niretzat, horre bada eta deskribitu ezin dudan zoriontasuna ematen dit seminarixoko eszenatoki honetan zuen aurrean egotea eta Euskal Herriarentzat hain garrantzitsua den eta sortu zenetik Bergarako historiarekin hain lotura estua duen Euskal Herriaren adiskiden elkartearen numerarioa izendatzea. Bergarako musika eskolaren 10. urteurna zela eta Miserableak taularatu genuen, Londresko West Endeko Los Miserables obraren egokitzapenen oinarrituta. Euskaraz taularatzen zen Broadway estiloko historiako lehen musikala izan zen. Miserableak Euskal Herriko antzoki handietara eraman ahal izan genuen. Bergarako Orfeoaren 75. urteurrenean Charles Dickensen Oliver Twist eleberrian oinarrituako Oliver musikala antzestu genuen eta Bilboko Euskalduna edo Donostiako Krusalera eraman genuen, beste batzuren artean. Broadway eta West End estiloko musikalak euskaraz egiten ziren lehen herria izatearen bereizgarria genuen.
baina umetatik gure musikaletan parte hartzen ari ziren bi artistak, Oian Begak eta Txemi Etxeberriak, ondo prestatutako musikari gazte bihurtuta, euskaraz idatzi eta konposatutako lehen musikal handia taularatzeko ahalegina egin zuten. Horrela, Olentzeroan Company sortu genuen. Eskerrak emani dizkizuet zuen presentziagatik, zuen arretagatik, eta eskerrak emani dizkiet nire familiakoei, benetan. Eta dizkide guztiei hilbide luze honetan laguntzeagatik. Hainbeste ensaio, muntaketa, desmuntaketa ensaio, partitura, jantzik ensaio, kamioi karga, deskarga ensaio, funtzioak, eta ensaio, horre, baina, zoriona. Zoriona, batez ere, zoriona. Zorioneko, sentitu naiz beti. Duela 2000 urteko euskaldunek eskuaren simboloa adiskitasunarekin eta zoriontasunarekin lotu zuten. Baina baita euskaldun batzuek ere 18. mendean simbolo hori erabili zuten beren batasuna eta adiskitasuna irudikatzeko. Naiz ere ordia badut kortesia ta alarren markatu neure zorakeria. Horratu inez. Pararirareña, lakirikon parariraro. Dekoratuak, atrezzolanak, 5 minutu barruen saiatzea, nono te dauka makila, nola badu kamela.